Nire izena Manuel Carreiras da. Basque Center on Cognition Brain and Languageko zuzendari zientifikoa naiz. Estamos trabajando para intentar entender en qué medida Pertsona elebidunen eta elebakarren burmuinen arteko desberdintasunak ikertzen ari gara, informazioaren prozesamenduari dagokionez. Gure burmuina oso plastikoa da, eta hizkuntza bat edo bi prozesatzeko gai da. Jakin nahi dugu, zertan diren desberdin bi hizkuntzak txikia zarenean ikastea. Hau da, amak euskaraz hitz egitea eta aitak berriz gaztelaniaz, eta euskara bigarren hizkuntza bezala ikastea. Como una segunda lengua, en donde tienes que emplear otra serie diferente de recursos, ¿no? Y para ello pues utilizamos métodos. Horretarako hainbat teknikaz baliatzen gara. Erresonantzia magnetiko funtzionala erabiltzen dugu burmuineko zein gune aktibatzen diren ikusteko. Magnetoentzefalografiak aldiz, garunaren zein gune aktibatzen diren esateaz gainera, noiz aktibatzen diren esaten digu. Diferente a la resonancia, porque no solo nos indica qué regiones se activan, sino cuál es el curso temporal de esas. Cortex potentzial ebokatuak ere erabiltzen ditugu, denbora bereizmen handia dutelako. Edo begiaren mugimendua jarraitzeko teknika, non makina batek milisegundo bakoitzean begia non dagoen esaten digun. Eta hala, aldagai jakin batzuk manipulatuta, zer gertatzen den ulertzen saiatzen gara. Cuando nosotros manipulamos una serie de variables y medimos dónde el ojo se localiza en la pantalla. Yo creo que estamos en un sitio singular porque conviven leku berezi batean gaudela esango nuke. Bi hizkuntza oso desberdin elkarrekin bizi direlako. El euskera pues tiene unas características euskararen ezaugarri linguistikoak eta gaztelaniarenak oso desberdinak dira, eta hori oso interesgarria da. Hizkuntza burmuinaren plastikotasuna aztertzeko leiho bat baita. La plasticidad cerebral. Entonces, gure ikerketa hain hizkuntza desberdinekin egin ahal izateak munduko beste laborategiek ez duten ikuspegi bat ematen digu. Nos da pues una perspectiva que no tienen otros laboratorios en el mundo. Nosotros nos dedicamos a hacer investigación básica. Yo suelo poner el ejemplo. Guk oinarrizko ikerketa egiten dugu. Nik adibide bat jarri ohi dut. Autoa mekanikariarengana eramaten duzunekoa. Mekanikariak ez baditu autoaren osagaiak ezagutzen, autoa pizten ez bada, ea gurpilek ondo funtzionatzen duten begiratuko du. Ea ateek, ireki eta izterakoan, autoa piztean eraginik baduten. Baina autoa pizteko elementu garrantzitsuena bateria dela baldin badaki, mekanikariak egingo duen aurreneko gauza bateriari begiratzea izango da. Horrek esan nahi du, gure makinak nola funtzionatzen duen ulertzen badugu, hobeto konpondu ahal izango dugula. Estaremos en mejor disposición de repararla. La carrera en Santiago de Compostela, allí hice psicología. Psikologia ikasi nuen Santiagon. Lizentziatu nintzenean banekien ikerketa egin nahi nuela, eta La Lagunako unibertsitatera joan nintzen tesia egitera. Han kontratatu egin ninduten, eta psikologiako katedradun izatera iritsi nintzen. Nire prestakuntza akademikoa hobetzen saiatu nintzen, zenbait unibertsitatera joanez. Amerikako estatu batuetan izan nintzen, Massachusetts Amherst unibertsitatean eta Oregonen. Australiara ere joan nintzen, New South Wales unibertsitatera, eta azkenik University College of Londonera. Hau ez da 8 iruretara egiten duzun lan bat. Hemen ordu asko sartzen dituzu. Batzuetan asteburuak ere bai, baina lanak harrapatu egiten zaituelako da. Gehiago jakin nahi duzu, gauzek nola funtzionatzen duten ulertu nahi duzu. Zentzu horretan, lan desberdina dela esango nuke. Yo creo que no está suficientemente valorado dentro de. Uste dut lan hau ez dagoela nahikoa balio etxita, baina espero dut horrelako ekimenei esker etorkizunean hala egotea. Ekonomikoki ere ez dago balio etxita, baina beno, ez gaude hemen diruarengatik.
de cuestiones. Hombre, lo más positivo, lo que realmente te lo pasas... Alderik positiboena, benetan gozatzen duzuna, gauza berriak aurkitzea da. Azaldu ezinezko sentimentua da. Datu berriak topatzen dituzunean, inork inoiz ikusi ez duen zerbait lehen aldiz ikusten duzunean, momentu hori magikoa eta errepika ezina da. Nire ustez, hori da gure lanaren alderik onena. Bueno, la peor parte de nuestro trabajo es gure lanaren alderik txarrena ikusten ez den ura da. Laborategian eta irakurtzen pasatzen ditugun orduak. Proiektu bat bidaltzen duzunean eta ukatu egiten dizutenean nahikoa ideia ona izan ez dela uste dutelako edo ez dagoelako ondo planteatuta. Edo 6 hilabete eta urtebete bitartean, artikulu batean lanean aritu ondoren argitaratzen ez dizutenean. Baina nik bizitzarekiko oso jarrera positiboa daukat. Eta uste dut aurrez aurre begiratu behar zaiola. Tortillari buelta eman behar zaio. Eta une txar horiek aurrera egiteko balio duten olatu bat bihurtu. En esa ola para despegar, ¿no?